errealitatetik kanpo dagoen zerbait. Sentimentu indartsuak berez gainezka egitea da poesia. Gainera, bi hilabete tardi bakarrik egongo naiz kanpoan. Urriaren batetik, abenduaren 15ra. Zer dela eta bat batean Londresa joateko grina hori? Grina, ingelesa ikastera noa. Astelenetik ostiralera, egunero joan behar dut ikastetxera. Goizeko 9etatik, eguerduko ordubiak arte. 12etatik 12:30etara, ogitarteko aiateko tartetxo bat izango dugu. Urriaren batetik abenduaren 15ra. Astelenetik ostiralera. 12etatik 12:30etara. Egunero deituko duzula esan duzu? Bai, egunero. Beno, egunero ez dakit, baina astean bitan edo irutan, bai, hori seguru. Hasi gara. Azkenean, mundu guztiak bezala egingo duzu. Lehenengo astean, 4 deituko duzu. Bigarren astean, 2. Hirugarren astean, 1 bakarrik. Eta laugarren astean, mutil eder bat ezagutuko duzu eta ez duzu deituko. Isil zaitez, Mikel. Bai ez astero deitu, igandero. Ez ez. Bai ez. Ez ez. Bai ez. Ez ez. Noizero, egunero, igandero, astero. Zenbatetan, astean 2 edo 3. 2, 3, 4, astean behin. Orain arte azaldutako esapideez gain, badira beste hainbat baliabide maiztasuna adierazteko. Entzun dezagun gure lagunen jarduna. Deituko dut, deituko dut. Lasai egon, sekula ez zaituztet horrela ikusi. Jakina, inoiz ez zara joan Londresa eta? Hori egia da, behin ere ez naiz Londresa joan. Egundo ez, eta zer, hain arriskutsu alda Londres. Hango semaforoak hemengoak bezalakoak izango dira. Gorria gelditzeko, horia kontu zibiltzeko, eta berdea bidea zeharkatzeko. Ala? Hori adibidean, eska, behonde izula. Gutxitan entzun dut nik horrelako azalpenik. Nereak badaki bai batzuetan zorrotza izaten. Noiz behinka literatura ere egiten du. Mikeltxo, nik sarritan irakurtzen dut. Arretaz irakurri ere. Zuk ordea, inoiz gutxitan, inoiz ez esatearen. Etetetete, lagunak, lasaitu. Ez gara beti bezala hasi behar zakurra eta katua bezala. Bakea behar dugu. Nerea, hau zuretzat da. Baina, zer da hau? Opari bat? Niretzat? Baina, zergatik? Londresera zoatzelako, neska, eta gutaz gogoratzeko. Baina, etzen uten zertan oparirik egin. Arrazoia daukan ereak, nik ere beliko dut opari hori. Alde hortik, alproja hori. Sekula ez zaituztet horrela ikusi. Inoiz ez zara joan. Behin ere naiz Londresera joan. Egundo ez. Gutxitan entzun dut. Noizbehinka literatura ere egiten du. Eguneko zein unetan gertatu zaigun esateko, euskaraz ez da erabiltzen erakuslerik. Ez dugu esaten goiz honetan euria egin du. Ez, hori erdarakada da. Guk gaur goizean euria egin du esaten dugu. Edo gaur arratsaldean zinera joango naiz. Edo gaur gauean lagunarekin ibiliko naiz goxo-goxo. Ezurra dirudi, eh? Gaur goizean hemen, Euskal Herrian, eta arratsaldean Londresen, marka da gero. Zer, Mikel? Aurrerapenen kontra hasi behar alduzu? Ez, mesedez, Mikel, ez hasi aurrerapenen kontra.
Aparte ez dut ia bat ere lorik egin, hegaldia dela eta. Eta lasai joan nahi dut hegazkinean. Ez da nire asmoa zuri bidaia zapuztea. Gainera gaur egun hegazkinek ez daukate inolako arazorik egan egiteko. Aski da, Mikel. Hartu gauzak eta ekarri. Guk aurrera egingo dugu. Herenegun goizean. Herenegun eguerdian. Atzo arratsaldean. Atzo gauean, etzi gauean, bihar arratsaldean, bihar eguerdian, gaur goizean. Herenegun, atzo, gaur, bihar eta etzi adberbioen ordez, asteko egunen izenak mugagabean erabil ditzakegu. Larun bat goizean, larun bat gauean, ostiral arratsaldean, asteazken gauean. Eta eguneko unea, noiz, noizko, noiz arte, eta beste denbora kasuetan deklina dezakegu. Larun bat goizeko 9etan hasiko da lehia. Bihar gauetik aurrera egingo dut erregimena. Aurtengo irabaziak urriak izan dira. Badira 25 egun ez dugula ikusi Nerea. Duela aste bat deitu zidan eta arrez geroztik ez dakigu ezer. 25 egun Nerea joan zela diozu? Bai, beno, gaur urriaren 26 da, eta Nerea hilaren batean joan zen. Beraz, 25 egun dira joan zela. 25 egun igaro dira jadanik. Ala jaina, azkar pasatzen da denbora. Bai, mutil, bai. Atzo joan zela ematen du, eta 5 egun barru hilabete bat beteko du Londresen. Hilabete bat? Honezkero primeran jakingo du ingelesez. Horain dela aste bete deitu zizula esan duzu, ezta? Bai, joan den astean, astelenean deitu zidan. Joan den astean, astelenean deitu zizun? Niri ere joan den astean deitu zidan, baina asteazkenean. Bai, ongi goratzen dut. Asteazkenetako programa ikusten ari nintzelako deitu zuenean. Asteazkenean deitu zizula? Ez didazu ezer esan? Etzen idan ezer esan ostegunean, etzen idan ezer esan ostiralean, eta ez didazu ezer esan gaur. Aztu egin zait, oiane. Aztu egin zaizula, aztu egin zaizula. Zurea bai gibela. Bai, nor da? Autoa Nerea, asfaldiko, bizieltzara. Eman telefon hori. How are you? English people is good? Yes or no? How much English are you learning, baby? Euskaraz hitz egin nahi duela, erlaxatzeko. Aio, Nerea. Esan du, joan den astean, ostiral goizean, Tate Galerira joan zirela. Egundoko museoa omen da. Klee, Kandinsky, Miró... Datorren astean, larun bat arratsaldean, Eskoziara joango dira. Edinburgora, autobusez. Nik datorren urtean, abuztuan joan nahi dut Eskoziara. Ni ere joango nintzateke. Etorri gurekin, Gorka, Asier eta ni goaz. Gorka? Eta asierretazu, ez da plantxarra, ba pentsatuko dut. Badira 25 egun ez dugula ikusi Nerea. Duela aste bat deitu zidan. 5 egun barru hilabete bat beteko du Londresen. Nik datorren urtean abuztuan joan nahi dut Eskoziara.